mesedez. Entzun duzu adimen artifiziala duten chatbotei gauzak favorez eta eskerrak ematen eskatzeak ingurumena gehiago kutsatzen duela? 1,70 gramo CO2 sortzen da ChatGPTri 10 galdera egiteagatik. Beraz, kontuan izan da egungo erabilera masiboa dela, kutsadurak gora egin du, eta horrekin batera, temperaturak. Zaila badirudi ere, Norvegian eta Suedian konponbidea aurkitu diote arazo horri, eta beroa erabiltzen hasi dira. Nola? Arazo logistikoa dena energia termikoan bilakatuz. Zerbitzari hauek energia elektriko asko kontsumitzen dute. Energia horren parte bat beroan bilakatzen da, eta normalean kanporatu eta atmosferan galdu egiten da. Baina district heating sistemaren bitartez, bero hori tuberietatik bideratzen da herri berokuntza sarera. Egia da, lako datu zentro guztiek ez dutela bero nahikoa sortzen, eta ez daude beti beroa behar duten lekuetatik gertu, baina Jamina bezalako lekuetan posible da. Bertan, urberoa, etxebizitza, eskola eta eraikin publikoetara eramaten da Googleen zerbitzariek sortutako beroari esker. Noski, honek ez du enpresa hauen eragin kaltegarria desagerrarazten, beraz, ez eskerrak eman.